ongia! ¡Gabón, equipo hemen txegara ya, huetxakuan! Ongi etorri danoi, haundiri, txikiri, animaliri, erdikoi danai, ongi etorri Finlandia. Bai, alegi ya, zoologiko guzti ya, hemen txegaudela ya, azte bete pasadala, Finlandia! Bueno, pastelena, humorez azego plan obeik ez ezautzenik. Bat ez, bueno, sumari joi eurra eman galdi txiki. Ema joan, Rubia. Sartu sumari joa, asteagoaz eta denbora igaldu gabe. Asti honetan ikustet hauek frontoietikan alde indaga biltzala, seguri deika da biltzan, un otoia biltzan, hiru mosketerok. Zeintzuk dira? Bai, artekari! Eta hor, gure zarauzko kuadriei famosona. Gaurko hone, Asi Munien jek bialdutako bideo ehar bat ikusi behar dugu. Aberze, txorakeri okurritu zaion gaurkon, Asi Nostiak! Asi Nostiakikan! Futbolera bikote bat egin pasio eman barra jau, Ola Zabal eta Azkar Gorta, hauek mentxatzen izango gobela, Txitzarito, Txibaz, Yokohama, nahiko kontu izango gobela, zeintzu dian? Txampionza! Txampionza! Eta bentxe, gure errikironetako famosonak! Rufino, Na Zabal, nola zamertea? Ola Zagazti! Ola Zagazti eta Perurena! Nero ziokikia hoen gone! Aizkola jak! Bestia, Julian Jantzi hemen Euskal Herritik handabil, baina baten bat badaka atzetikan pelma xamar bat, zein dan korta, fakien uste ez dion noitako bat, farmazia juten ez dion lauzten, zein, konkis! Bueno, etxeko produktoa, hemen ze, aineren ze guapo azaltzen dian, gure zentro de diako, hiru launek, eta hemen ze eriz magoa, gaurre hau azaldu tautziko betxue, bene, benetan, ikusi, ikusi, ikusi! Ikusita gozatuta, gelditu hemen txe, ordu beteko kriston programa gaut. Au, minua bezikan ez baita. Bueno, baina baino plato fuertea balda. Bai. Sofai, baten batekin bete beharko deu. Ba, gure gaurko bikotiare bai uste frontuetik analdein dara biltzala, zeintzut dian kirolarileak eta remontistak. Koteto Ezkurra eta Patxi Zeberio, aurrera! Oida gozamen ani espondietela gizon bateko la altxatzen, eh? Jo, eh? Earki, earki hasi du programa. Bueno, esei darko dugu. Esei ingo bia. Oida gorri! Aze, bi mutil puzka. Sasoian etorritzaten zuekeo, eh? Dio esatu dugu golpe egizta, gehiola zartzen, ari gala eta... Bai, bai, bai. Demostratu dugu, lani golpea gara. Ondo demostratu dezu, bat espero berra. Ona, ona. Bueno, ba, ongi etorri, Koteto eta Patxi. Kaixo, ongi. Joe, Naparra eta Gipuzko arraganea, eh? Ondo. Koteto, doneste bekua, remontista figura bat, Euskal Herrin, 1980an hasi zinean, ja profesional, urte batzu pasaia, geroztika nahi, magina, premio eta txapel irabaziko zeritxun, ba, Jose? Bueno, bakizu, hasi nintzen hor gazte-gaztea, Kristu nire usu egin, eta bain ikusten dut atzeraka, eta jode, horita bi urtea pasatu bide, eta ze pena. Ze pena. Hau bukatzen ari da, ja. Bueno, bueno. Baina guain hartin ezun guztia hori ez da gutxi, eh? Ba, bueno, dexente ibili naiz, ez? Eta konten nago, indudanakin. Baina, bueno, bain, haber, beste urte pare bat, beste hiru bat urte horla disputatzen segitzen naizen. Eta, bueno, haber, loko gauzak inda, baina, pues... Takio, neska galtxatea, hoben bezala, ikusiko zu, hola, resultatu zatuzu. Hoa, ikusteko bainika nervio dugula, eh? Uti, remontea eta segi neska galtxatea. Neskak remontatzea. Bueno, Patxi! Zu Gipuzko harra! Ni Gipuzko harra. Eldu hain goa, eldu hain ez ezautzen, baino joan behar dut. Ez ezautzen? Ez ezautzen. Ibarratik gora? Dezitu lotxik ematen, eldu hain ez ezautzen. Hola berri politxe. Urruna plano egin behar deu, urruna plano egin behar deu. Eman guna zu gula. Ba nahi zuneko miagutu zaude. Bale, bale, jungu nahi guztua. Zu laroita maostetik, profesional bezala remonten lanen, bueno, remontista bezala. Eta zuk ez ari pilo bat izango dituzun, uzkio? Bai, batzuk irazitut, ez? Bueno, horre ez du esan lehen. Horretena gira zutu, nik kenduzkotela batzuko, eh? Ah, oi, konta! Oin alde hemen, oin alde hemen! Kendu, irabazi ez. Baina ben, bilok bikote bezala ibilita baltzau dute, aurkari beti. Bueno, batzutari bali, bikote ibiligara. Bikote bezala joatu genuen txapelketa bat. Alkarrekin, behak atzeti joatu hori izan zuen da, galdu ingen duen,
Kampeonatua, beak segulo txapuza intzitelago. Atzelari ez dut usta usaurare. Ze, egite alda hori. Beti ez egin dago. Baina, zertan jokauzu gehiago, bikote bezala, behin bakarri eta aurkari bezala gehiotan. Ez, gehiena kontra. Biok aurrelari nola gehan, ba... Bueno, gainak nik partiu gehiena nekarreran, ustez zure kontra joatu ditutela. Benetan? Bai, urte... Eta sarra gula inantzeaten. Urte gehiena alkarrekin tokatu gehanak, ez, kote? Zuke baina egun, ez? Bai, ibili hau lamar bat urte dola beti elkarrekin kontra jokatzen. Azten partiu bat obi, seguro kontra. Eta, bueno, ja, oin, daude horren ahaztu epizka daude, pio... Egun gara, hola, 8 bat urte edo, 10 bat urte dola, beti elkarren kontra, eta bio, aserre gor barrenin, eta gero, bola, pixkotala, ez dakit. Paki haitzeko, bueno, afantzea, jaten ginen. Ona! Eta erokoa ez dugu kontatu behar. Onda, bueniko ez jakin nahi da! Baurez, baurez, gehozte! Oe, paki hau konta! Zene ligatzeu gaito, bega, di! Oh, hostia! Horrekin dana, ligatzeu! Ni ligatzeu gaito, beak utzitago egin. Beak usteizuna, digatzeizunik. Haze parea. Hala jimin nuen, hala pixkota da. Bat lanzadera, urrengo gunean alrebes. Despiltatzeko. Oire ez izatea, remonte mezela lanzabola hartzuta gio. Gaur bezala. Artzak pelota itzakota, koan eskata. Gaur bezala, imprevisto, ez? Oira, oira. Igual, pesatzen zuten, bueno, bar hau hemen ikan etorriko eta beste bat azitikan, reas. Hala jimin nuen. Denak uburritxuta. Ue, aiti, zintzuri estutu. Ai, nire, bazpare, okin afantzea ez zinau jun behar ze. Bueno, fama igual que hier, hartu behar dugu, eh? Neska fama igual que hier, hartu behar dugu. Baten bat esango du, hau mamu. Aizea, baure. Mamu gu bai eben bazkaulan mamu, eta zuek ez autuko txuzue. Hau zuen mundukoa da. Atea! Partizen astea noata. A ber, bat. Atea, aterki, bazpare. Batzutako. Zate, okin, dikin gu. Aena! Bona, baxa esnin. Zerzek egin jarrik balit? Ba... Hau ze da, konejua? Bai, konejua dekoi. Garbo izekarezuk eta eharra nagoekoi. Eharra eskua? Iarra eskua esango nukenik. Iarra? I, hau eze, konejue, granjan gaiotak granjan hiltzeken horitakua, eh? Hau libre biltzek baserri, korrik ebiltzek, bitu? Ze arai xamurra okan honek. Seguro. Ah, bai, bai, bai. Ez da ziria sartu nahian ibiliko, ez da? Ziria, zen eta hiri, usteustin? Oita marrurte ben araikia hausten da hiri? Ara. Argita garbi izango izut. Hoi ez da konejua. Hoi katua da. Katue, hau, katue! Bueno, txintxarria besteik ez zaio falta argita argi behatzeko hoi katua dala. Sile hona egos estein, hau konejo edek, betio! Katua! Hau konejo edek! Katua! Hau konejo edek! Katua! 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 Baina zein izan da hori? Zein zuzean horiek? Artekarik. Estarrin de Otibarko Frantzisko. Beste estarrin, Iruretagoiena hirugarrena. Eta azken estarrin, Patxi Pekeño. Kristona montatze deula denboa gutxillan. Ongiet horri Finlandiako dordoko lehiaketa! Zuen kontrario, lehen guazten hemen txontzien eta gaur rebantxako okin datozte. Aurrea, Olasa Gaztita, Rufino! Magina diru
ya. ¡Vamos, hombre! ¡Sarda un paquetón! ¡Hombre! ¡Sarda un pachí! ¡Rufino! ¡Entrenadoría! ¡Rufino! ¡Alto rendimiento! ¡Va, va, va! ¡Este! ¡Muki, que entrego! ¡Tas esto aquí, no la entes! ¡Eh! ¡No la entes! ¡Está bien! ¡Ah, vai! ¡Está bien! ¡Habilidad, ¡Ayuda, saca bien! ¡Hombre, Rubia, se nos ha detenido, hondo! ¡Uy, pistanda! ¡Pistanda, moreno! ¡Gerardo, a besaná! ¡Urtilla, pasata, voy a tope todo! ¡Ya, es que pasa aquí, zona! ¡Ya, es que pasa aquí, zona! ¡Ay, ay! ¡Vengo, Jaji, a pista, un tiro, pillagado, no! ¡Ay, se recupera, se acaba! ¡Ay, culo, niño! ¡Más miña, tiro, gato, tiro, A ver. Che, Urdangarín de aquí, Urdangarín. Árbitro Urbano, vai, tú tranquilo, que el dinero está seguro. Instituto, nos. Vai, vai, vai. Nosotros guardamos el dinero, nos. No, nos, joder, nos. Vai, vai, ayo, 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 ayo. Bueno. Vai, ya está. Hostia, entrenatzen, pase deu. Vai, vai, entrenatzen. Tortuga, entrenatzen. Hostia, entrenatzen. Se usted su. Sebastián, vete el entrenatzen de Basteuntan. Uy, sí, ya. Sebastián, Lazas jugar en el track. Hace sus cafés, mier. Echa, también son, no te. Están, Rufino, cuques aquí en el. Esa vinis que. Y dos piñas, dos piñas, oye, ¿verdad? Dos piñas, dos piñas. A ver, se le pase, tú le sigues, dos piñas. Bueno, Harry, sea choque, yo. Tú si no eres solo el entrenador. Tú en vídeo, hay que arreglar. Entra, no te vende a hablar. A ver, a ver. Harry, tú, mire, guau. Oh, adiós. Cachao de noi. Vai. Urostilien, gaude. Vai. Centro de alto rendimiento, Tortugana. High training center of Dordokes. Oso ondo ikete inglese, Rufino. No, no, no. Rufino, da emengo nause. Vai, vai. Ta aste osuan lania etxegea. Oixe. Dio jajian Finlandia o Filadelfia. Oixe, jau tan. Ridiklo ege ete ikeko. Mentxe, ikustu ez da? Hau gainean, harreta! Ema dute, ema xastia, ema nire eura! Ema nire eura! Ola! Ola! Egun da berroita mar bat buelta, ematetxeo! Oixe! Ni jartze xeite dieta eta letxuzen letxuhan kanonikoz doitakoa! Kanonik, kanonik! Bai, primeros brotes, bai, primeros brotes izaten jo, bai! Oi, horrek, alimentu, atza, agatza, horretik! Ema dizkio, komplejo vitaminikoak, bai! Komplejo, aizteu esango zeintzu? Ez, ez! Oi, sekretua, baita! Sekretua! Dordoka, dordoka, oide kabaldiaduna... Oin pibote tartetik pasakok, eh? Oide, tansio hostia! Hue kuadrilakoa kotxiekin bezala, pibote gainetik! Artoizia, artoizia! Kontentrazion, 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 kontentrazion! Ha! Honea! Si! Kabelio, eskarretak jute! Si, euskaldea! Si, euskaldea! Zer euskaldea! Buntzi puntzi! Ara, ara, ara! Autentiko, autentiko! Autentiko! Ara! De repente etorri! Hombre! Oi, Rufino! Rufino eskerra da! Entrenamentua! Oixe! Oixe! Rufino, Rufino! Bueno! Bai! Hemendik, urrestibiatik! Bai! Centro de alto rendimiento! Bai! High Center Dordokes of Training Center! Bai! Ekutxize, gure lana, aztien zera zein zatean jajian puntio puntio noteko! Ala zizatea, bai! Jajian antxe ongo gira, maletina emango deu! Eta, aste honetan idazteko asmoak ingainia, Rubino? Bai, kristona, eh? Entrenamentona, entrenamentona, limpia zera, pulizera, eh? Ondo, ondo, bai, ondo, Jose Bai, adio, bai, adio, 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 adio. Patxi, ez beldurtu, guri are arki entrenauta dauta, eh? Urrestileko alto rendimiento haitu behazte guzti lanien. Hau, nabaitzen da, noik ibiltzen dien, eh? Bostoen beku. Ba, ba, ba. Dinero B. Earke! Bueno, ze, hazi behar konen ba. Rubio, eman, magin nahi. Dino ba, otro ikon. Gorde, malen. Sebastián, urdina... Sebastián Betel. Felipe Gorria. Felipe Massa. Felipe Juaristi. Felipe Juaristi, eso, Massa. Zuek zeren aldengo zuen. Zekiar, jai, bai.
Thank you.
Jantzi! Gabon Euskal Herria, zer moz? Oin, gure artean, aurten zeinek irabaziko dabel konkiz. Zuk ere bai. Mira, jendea unitzek galdetzen ditori, eta obedez jakitea. Ikusi proba eta dena argituko da. Inkaso. Vale? Ez, zauritiki bat indut eta ez dakit, tirita eskutsa txiki bat izango zu, ezta? Ez, hola sobera ondeia, eh? Hola, txiki bat zukinta horrekin moldatuko naiz. Baina, Jantzi! Hombre, korta! Kristeitek egon! Egon, bai! Ametxe, zauritiki bat indu bala eta, bueno, tiritas batzuk eta erosteko intentziorekin. Ta, zuze zabiltzea edo? Ni balostean atxak! Beste behin, zeba zeba! Federazian derrimoko egin potro tonen atxak motel. Ta, zeba! Etien hasta los cojones! Ta? Bosta duzen batkit, komunea jungabe, kaki ingabe. Ah, bai? Dios, 5 días sin el trono. Hau, venido. Esta xe murra hori, eh? Esta xe murra ez. Eta xe libratzeko behar dut, a ver, xe libratzeko komunea jute Eko zozeo. Baitu ba, daukagu laxantea, urakin nahaztuta hartzeko. Supositorioak, lizeri nahazkuak. Ez de zondiak, eh? Da, labatiba, edo bestela, amonaren erremedioa. Aranak urarekin, ero aitonana, kafe kompletua. Zekipa, zi, jantzi, zez, ez eskateko. Ba, negiztaket, nire izaldetu, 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 Asamblea, behar dio, erabakitzeko! Zer, hau erabakitzeko? Hau erabakitzeko, zeinak libratzen du nobeto joakitzeko, asamblea, ibo jo! Asamblea! Nobetako los cojones, jante! Asamblea, ibo jo! Asamblea, ibo jo, erabakitzeko! Ez, hobeto zein libratzen joakitzeko, asamblea, ibo jo, asamblea! Hau, pelma! Bueno, indezagun ba asamblea hori, indezagun! Bueno, asamblea nahi eta tori asamblea. Korta, aukeratu produktuetako bat. Nahi duzuna. Jantze, intenzioekin, konkisio bezala, intenzion, enfasis, enfasis, moina, bale, bale, lasai, lasai, inoen diota, lasai. Ongetorri, kortak duen guzti hori libratzeko, zein den produktorik egokien aukeratzeko edo jakiteko antolatutako asamblea berezionetara. Korta, bost produktu dituko ementxe libratzeko. Bat aukeratu, nahi duzuna. Habe, kafia eta buruan kontra etxekate zerre. Ez ez droga. Ze, kafe betxarri? Ez. Puru agarri bodotan hartu dinik. Ez intoxikazion, intoxikazion hori iztinei. Deskartau, deskartau fuera. Eta kaferik ez, orduan? Estare. Ustedes están discriminando a kafea puro porque son productos latinos, ¿me está entendiendo? Ustedes son unos racistas. A ver, bado, aquí, que son una tortura aquí. Que son una tortura aquí, bárbaro. Que son unos racistas. Que son unos racistas. Váyase usted a dar una vuelta por ahí, por favor. Sí, en tren de alta velocidad, ¿sabe? ¿Me entiendes? ¡Vete, te mando por aquí, la tía! ¡Me voy, no me echan, me voy! ¡Agur, Benur! ¿Xeri, corta? ¡Lasai, tú sabes! ¡Lasai! ¡Lasai, chau, lasai! ¡Lasai! ¡Utsi, cubano, ez dagoa mengura artia! Ordon, kaferik ez? ¿Tapururik ez? Ez. Bueno, ba, lau geratzen zizkizu. Bat aukerau. Supos de llevar fuera. Seba. Supitorio fuera. Seba. En su lugar da de salida, de entrada nada. Hacheco su lugar de salida, de entrada nada. Azken bolada hontan, hortika ez da zer atera bintzat. Hore de echa puta gracia, eh. Hacheco rubio. Eso no tiene ni puta gracia. Eso no tiene ni puta gracia. No tiene ni puta gracia. Lasai, lasai. Pa que behar diula. Pa kia. Bi, kampuan utzi dituzu. Bat aukeratu. A ver. Zer. Esto... La batida. La batida fuera. Punta hondi horrekin eta ez duzu behar? Relativa. Ongora nio sartuko da, eh? Barru baino. Hoi furtu urti sartu, eta aizzi ez hartzea lima, logo ezo... Aizu eki pulgar, logo. Zeke pulgar, no, no, no. Relativa, fuera. Fuera, no quiero ya. Fuera, irugarren ere fuera. Fuera, relativa. Bueno, ba, garbi dao, orduan, bi geratzen dia. Batek gainditiko da asamblea hau. Zu nahi duzuna. Bueno, bat segi zein. Ben, bota. Duelo ingo iru. Duelo. Behin arteko duelua. Tira, hace una hoxe amago nik. De nola, bi produtu hartzeko duelo anolatan. Ez alde gomo atxo, ketiz, membrillo en la oreja. Ketiz, salatone, ez alde gaxo, duelo ingo iu, duelo ingo iu. Duelo, duelo, no, tabo jartuko ez, duelo irazten dunak. O ez que no oies bien o que, salatone o que, hostias. Hau, pelma, duelo nahi duzu, ba, indezaguan. Onketorri, kortak bos egun kakain gabe pasaundoren zein produktu aukeratuko duen jakiteko antolatutako duelunetara. Aranak eta Ura, eta Lasantia, oie die, bi produktuak. Zeinek irabaziko du? Kortak zein aukeratuko du? Ikus dezagun. Korta pres? Prestatxe, no? Duelua hasiko da, iru, bi, bat, ekin! Venga, haupa korta, haupa aranak, hola, jan, jan! Ezurra ez, eh? Ezurra ez, eh? Venga, poliki, Lasantia! Jo, ze zabiltza korta dena nastu, aranak, Lasantia... Zerta zabiltza... Jo, korta bizede... Jakiteko, zein lehenengo efektua! Aranak, gure egin, edo Lasantia! Ba, bina, horren lehen ezkero nola jakitera aldugu nork irabaziko duen? Kristo nastia daukaz bor!
¿Se corta? ¿Arpegori? ¿Se pasa la? Una frustración. ¿Como una ronda buena? ¿Se va? ¿Se pasa la? ¿Hace efecto allá? Y va. ¿Y por ni estusto, niña? ¿Se comunea? Duelo hasta aquí, señor Grabasico. Bendito, Poti Sánchez, número que sea. Jota, eso te pasa por discriminar los productos latinos, ¿me está entendiendo? Y tú también, eres una pinga parada, pingú. Y tú un cansino. Anda, a Cuba, entréndate a velocidad o me vuelvo a charter. No, charter. A charter, vaya, pues en charter. Que tú vives en una nebulosa, ¿sabes? Pingú. Poga que torrita, tita, tita, hombre. Bueno, Zermot, un soa. No, un dai. Bueno, hasta no taco magiarekin, kartarekin egingo dugu, beti betela. Izautzen dezute pokorrezko kartak, Patxi? Larri, larri. Txuta, bera. Pokorra? Bai, kartak izautzen dezute, bai. Bueno, bak izute gorrik eta beltza diela, bihotzak, irustak eta. Orduan, eskatuko izut, Patxi nastutzea pixka kartak, nastutzazu. Y casi no dirú, usted cabrón, ¿eh? Se va. Ya, vale, ya. Más para vale, más para y ahora dale que te pego fuego, ¿eh? Eta, kote, zure laguntzarekin eskatu gezut aukeratu behar dugu karta bat. ¿Vale? Zure laguntzarekin, ordun ikusi karta guztik ondo nastua daudela, bai, ikusten dira, eta aukeratu behar dugu bat. ¿Vale? Nola, ni pasatuko itxu kartak esku batetik bestea horrela, eta kote, esango nazu kitxozu nahi dezun tokia. Eta kitxozatrakoa nik geldituko naiz, eta aukeratuko dugu horko karta. Tara kutsuko duzu, hora horren dakagun kamarari. Ni buelta mango dut, ez ikusteko, eta gero berriro zure eskutan eduki. Bale? Bale. Lertu zu ez? Venga, badoa. Nire zu nire esan kitxo. Ba. Hortxe, hau edo goikoa. Bekua. Bekua, posartu. Bai? Eta, eskatuko izu bezez, etxen erakusteko, ni zuri bitze ditut, epa, batxizu dugu zondo. Gusto, ez? Zekin medan. Impresionante. Bai? Ikusi zute jatzen? Ah, ez. Ah, a ber, eriz, bide honea. Tiri, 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 tiri. Etxen erakutsi. Vale. Ya. Vale, vale, ¿eh? Ah, ya, ya. Ah, no, aquí, no hay problema. Ya tú te avisas, tú te avisas, tú ni usted. Se vos salten tú, vos. Colacao, bye, bye. En un neón. Ah, bye. Eta, cote, ni jugo una izcarta con la pasada, me río sanquicho, jarco de Word carta, tagal de un modelo, ¿vale? Venga. Va. Ese, piñi, piñi. Galceco, orida. Torche, estás cato con izumes, es carta, gnastuce, orela, eta, mamaitzen de zunin, biescu, correla, piñi. ¿Lertu zu? Epa. Bai? Venga, hartu eta nastu ere bai, bai? Zergatik nisaiatuko naiz gauza berezi bat iten, nisaiatuko naiz. Zure karta bidaiatzea hortikan nire estutxera. Zeru ditzen zaizu? Oso ongi. Bai, zure karta bidaiatuko du hortikan nire estutxera. Hau bat eratzen bali bada, batxi! Kristo, hor dut, ondo, jazta? Eta ondo estali. Zergatuko naiz, zure karta bidaiatzea, zure eskutik, nire estutxera. Badoa, eh? Zaila, eh? Bitu. Jazta. Flipopta, tio. Eta pasa. Bai, pasatu da, itxon, segundo bat, eh? A ber. Zure karta beltza da. Bai, edo? Txuria beltzakin. Txuria beltzakin, bai, bai, makilla beltza. Arrazoi du, bai. Bai, ala da. Puntozko karta bada, zenbakiko karta bada, batetik amarreko oitako bat, bai? Bai, edo ez? Bai. Bai, ondo noa, ondo noa, ondo noa. Zenbaki parea. Pare altua, sortzia edo amarra. Ondo noa? Bai. Bai, badaki karta, beltza dela eta sortzia edo amarra. Bai? Se txuletea dagozuta, eh? Ese galetu inte jota, eh? Bai, bitu, me la juego, esaten hori demezela. Sortziko beltza. Bai. Bai? Oie! Ba, nahi etxaron, etxaron. Patxi, zuk ez zuzinisten karta bideiatu du ni. Ez ez ikusi? Zuk ez dare. Bitu, bera kutsiko iztuet, baina zehazki ebentxe, ni hori demane bat. Sortziko beltza. Hain du bikotea da! Oso ona. Oso ona, eh? Ona, Eri! Hau, remontituko, eh? Ona, eta, eri! Ole! Bueno, ba, eskerrik asko, zesango izan ba. Hala! Hala, ondo izan! Adio, Eri! Baina, aldutin hauta. Torre, zuelotan, ondikatea du ba.
que te ha hecho es. ¡Ay, lo chao, Indie! Venga, mucho más tema que estoy igual de su. Vale. ¡Eh, miño! ¡Otra vez! Nola kamela zeiten honen mutileak, eh? Hore badela artista, eh? Bai, izango nuke. Gaten dala goxo, goxo. Bai. Muxi maten maizu. Bai. Baina beak esan dut, muxi maten maizut, venga bat. Hau pai, ona, etxeko mukua. Hola, hola. Oso ona, oso ona. Bueno, Champions ahí pasó mal al lío. Bai, gaina. Oain gontan, a ver, zertan da bizena. Ai, mire, nola da? Zer? Champions da, ozein da, oi? Champions da, bale. Ziba, da, zizari tota, oi da nahi? Baita ere, ikusiko al lío. Pasa, zartu, Champions da, belurribe. Arratzaldeon, txampion zaleok, arratzaldeon, Xabier Azkar Borta. Arratzaldeon, bai, Mikel. Ikusten gaituzue, txampion zean, estrategia jokoak ditugu gustoko. Kasu hontan, tragabolaza ekarri dugu. Estrategia, inteligentzia eta zuhurtzia betetzen dituen jokoa, Xabier. Zibazen nengoenean, txitzaritakein aritzen nintzen, tragabolazen jolazten. Honek ontan datza, anizeko bola batzu ditugu, haiek plaza erdira bota, eta eman lazai. Nik esango nuke, ematen dutela, gabonetan zurroiaren ondoan egoten diren peladilla horiek, eta? Bai, nire amonak ere, zurroia horrela jaten du. Hobe izango da, arratzaldeko lehenengo bideoak ikustea, pizka bat arnaza, errekuperatzen dugun bitartean, Xabier. Oso eterki, Mikel. Hor, txakurra badoa, jaun Andreok itzazertzera, baina hor beste kabroi hori ari zaio. Zer egin nahi eta azkenean. Azkenean bera erori da, eta... Armaren arazoak. Gaizto papera egin nahi zuen eta bera erori da. Zurengo protagonista ikusiko dugu, ikusi txakurra, nola dagoen etxean, eroso. Bai, otro jorran ezango dukenek. Zertan ari da, gitarra jotzen edo... Guztora ari da, gure txakurra. Jaun Andreok, ikus ditzagun, azte ontako emaitzak, zeintzuk izan diren. Sistemaz de riego zurutuzak bat, desbrozadoraz estil bat. Bueno, nik ezango nuke desbrozadoraz estil oso ekipo fuertea dela, ez bakarrik desbrozadorak, baita rotadorak eta motozerrak. Jokuan mosten ondo dakite desbrozadorezakoen. Ba, estil rat, beti ongi mosten du atzekalde horretan. Urrengo emaitza golosinas zarrabeitiak lau, drogeria perfumaria lizazok bi. Karabanaz Gaston, huts, mermelada helioz bat. Mermelada helioz oso fuerte hazi da, txampion zen. Aspaldiko mermelada dugu, talde, tradizio handiko taldea. Albariko kearena, seguro. Albariko kearena. Oso ona, mermelada helioz. Marrubizkoa ere, bertan. Frutaz del bosque. Urrengo emaitza Olimpiakos bi paok salonikak utz. Esnak bar totorika guenak utz, eroski aliprozek bi. Eta azken emaitza Tolos zuzaetak bat Celsik utz. Bape. Celsik ez du burua altxatzen eta liga bukatuko zaio eta ez du denborarik izango egoera honi buelta emateko. Ikusentzuleok, Xabier, maizu handia, hemen dugula aprobetzatuz, berriro sekzio berri bat irikiko dugu, Xabierren pizarra. Benetan, Mikel, ezkerrik asko, unkituta nago, enuen espero, Finlandiako zaio honetan, harrako harrera egingo zidatenik, eta olio ipurdia daukat, Xabierren pizarra hemen ikusita. Zer ikusi berdugu gaurko honetan, Xabier?
Bueno, ikusiko ditugu oso bideo interesgarriak eta lankideok mesedez jartza zuen lehenengoa eta bertan konturotako zarete zelta zari naizen. Hortze dugu eta baina, begira. Zer... Begira jarri mesedez berriro, hor jokalariak bere burua botatzen du, ez dago. Piztinazoa, jaun handero. Piztinazoa, esango genuke, eta horrelako jokalariek nik uste dut ikasi beharra daukatela nola bota. Teknika hori hobetu. Hemen ez zer da gertatu dena? Ikusiko dugu Ekuador Txilen, begira, begira nola egiten duen hemen, eta berriro jartza zuen mesedez, ze begira nola heltzen dion. Besoa eta bere buruari, bestearen besoarekin jotzen dio eta simulazioa egiten du. Eta zer dela eta? Erakusten ari zara ontza. Ba, hemen ikusteko dugu jokalari horiek bere burua botatzen ez dakiten horietako teknika bat. Hemen ikusten dugu ahuntzkumeak nola botatzen diren eta asko daukate jokalari askok hemen ikasteko. Begira ahuntzek... Estrategia horre, kornerretan eta bar, kornerretan... botatzen duten beraien burua ahuntz puta horiek. Izugarria, Xabier. Izugarria da, baina dene toki guztietan dago nun ikasi eta kasu honetan antxumeetatik ikastea ere badaukate jokalari batzuek. Honen bestez, honekin eta honengan, zuria eta jaueko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batera, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Champions aleok, gozatu. Urrengo aster arte. Zuzenean eta esklusiban, Las Vegaseko kasino ospetsuenetan audientzia datu guztiak txikitu dituen Poker Star saioaren sortzaileen proiektu berria. Zornotzako jubilatu etxean lau izkina, lau arerio eta Furnierreko baraja bat. Dirua, erlojua, baserria, barruko erropa, dena dago jokoan. Tensioa egitaia batekin moztu daiteke. Burro Stars. Bueno, hemenche jarraitze de Upachi takote tokin. Gugor jolasitiko gogokin gabiltza eta bain beste jolas badak hau zuentago. Sorpresa! Hemen ze zirkuito jarri deun, ez? Da beste karrera batin bar dezuen. Bai, alakit jalen, dorbokana, bueno, iberok eta beste egizte, ez da izan. Uai, txerri karrera inberde! Hemen txerri dezue, Braulio eta Frantzisko. Inbar dezuen hau zorrezea da, zirkuito izegi eta metaino ailau. Karrera guztitan ikendan bezala esen. Bai, aliatu gai ez? Aliatu gai ez? Aliatu gai ez? Iru, bi, bat, zero, esate deunean... Sokea soltau? Hoi da, eta laundu, alde zuen aki, baina laundu. Bale? Leña. Bai, leña, leña, al txerri. Bueno, pronto? Venga. Iru, bi, txon, jarri, marra, zurin. Patxi? Venga, beif. Hola, aurra esego. Ba, iru, bi, bat, zero! Where they come from, but they sure do come. I hope they're coming from me, and I don't know how to do it. I hope they're doing it for free to keep the gas tax fever. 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 Well, first
from that, got it out of 10 years old. Got it from some kid at the door. And I went to see the doctor and he gave me the cure. I think I had it some more. They give me abstract fever. Abstract fever. Abstract fever. Abstract fever. Neta, ¿eh? Bai, eta bigarren goanteko ez durra xesto bat. Tori, toto. Bueno, iriki, iriki txampaña. A ver, Tori, nik hartu behar. Txampaña, gomio, zientzeko! Zintu dia itzin. Bueno, hain ere, gaina errikero eta baino gehiago furtutan ibiltzen dira. Hain ere, nola da? Batoz, batoz, askola ja, batoz, batoz, askola ja! Iritxitxu morroskuak todote errenuan. Mafia bat montatu dute batzarri giruan. Akizu oain zeneko zeiotan, eolulako kontuzik inetan. Inoiz ez zio jakitei gure eskola jekin. Aizkolaiekin Batoz, batoz Batoz, batoz Batoz, batoz Gendu faetik ez bai jasau nahi betxun erdian aizkoa gada bat Kanpoko jende horre ze kristo jatei Zer ditu mondongo zeinu Doner kebab Haite, hori hori Turkiako janarik laso batuk Zea izane Kampoko herrialetan oitura kurioso egin zuzea, ez da? Egia, danak dara amate bibotia. Rupin ebezela. Txakrizo, ne naukela Rupin! Rupin no naukela de dio! A ber, ez nauk bigotea zari. Doner jebat azari neuk, zera hori gainera araia saltzeko modu berria duk, baina itxea duk daune Euskal Herriera emakinoat ikusi izkienik. Zer, bigote dunak. Ez ba, ez alde gundu aitzeno! Aragizko morder kepan noitakue! Doner jebat! Araia tiriatan mozte dut eta gero pita hoian sartzen dute. Pituan sartzen dut! Pitan, bestik ez aldeukak buruan, ala, Rupin! Rupin, naukera de dio, Rupin, naukera! Guk erositako aragia ire salidun bat atea beharko jau. Bestela izango jo, usai eta zine. Tazatik ez du moner kedan oietako bat patzen, eh? Azken boladan, Euskal Herrian ugaritu egin dira doner kebabak eta... Kristo zer, goi! Nozkin ere ideia izan da, horretik patuko diegu, floren kebab izena. Baina Nafarroko kate eta goñitar Dionisioen izenean, hemen ez dela ez zerra ipatu ala, hau zeo tolismo klase da! Ei, esan ez dauk, bat egin txura txarrik, orain kontuen hartu erdugu gauzak, eh? Donerkea ba onna izateko truko hartzera da, labanarekin ondo goztea. Labanakin? Floren dani hemen egon da? Zapel gorri guztien gatik, azkenean negozio tondo tera zaigu, diru irazi dugu! Gaur, diru tartea goi guiu, lasai!
Gara, si ekorri gabukauko bat izela. Oie, ala gilleta abitatezko zan, eta zeta, o gillare bai, eh? Ez da guaraz horik, ez da? Ez, itxita do, sin existentziaz, gaude. Florenke baba behar bali mazo, urrengo ara irremesa itxon beharko jozu. Justu hortaz hitz egin nahi nizuen. Jose Antonio Barreiro naiz, Eusko Jaurlaritzako Osasun Saileko arloburua. Ha, eta zer teretori zera bar, kalitateren kua ematea guri? Bi egun dara magu, hemen saltzen dituzuen ogitartekoak astartzen. Ta, haragian kexaik ez dezu izango? Ez, haragia zin hobea da. Bai, nik ekartzen dudana data. Ta hobea osasun garria ziro. Jara, onde koñatu egitek eta? Ogitartekoen saltza astertu dugu. Ez, ez, guk holako espeziek eta zerrigerik eta ez ditu jartzen. Gio, bilozirri ditik horrek eta ez, ez, ez. Ba, holako zerbait erabiliko bazen dute, asko ze hobeto. Bagizu ez zer aurkitu dugun saltzean ondo astertu eta gero? Muki pila! Muki! Muki! Ze gaizkoa nahi duzete botatako muki dira! Muki! Me kauen jen burgo, ara izaniet banik elabanarekin mozteko baino ez, zue gaizkoarekin moztu behar! Ara, kalamidaderen ku emango dizuete zuei! Apeti, apeti! Ba orain, zatozten irekin, ertzaintza erantxe dator datuak eskatzea. Han, ara darko horren sugea bikinit, han? Nik ez dut ere erzugerik ikusi. Zile ganai! Bosa ez duen edo, Floren kebapik sobratun da. Ba, gure publikoare guztu asko dabil eta desiatzen daude galderak itxeko. Asi zaizte? Bueno, Gabon! Julio, seko mikauta ez doni! Pastilla! Maestro, tartu gau! Nik altera bat, haitzi behar, katerina ze, krisi salda hoi, gaur. Zatio ba. Baur pasta merke batzak eman dizkibutzue jateko. Estrazinatare. Bai. Zikira. Ez zikira artia, txo, kuetara, surtido, bi pisotekua, jarri izan behar. Zor, de piso, de granel jarri zego. Erre, ja, konfiantza, que llegi. Bai, que llegi, bai, zonako, bai, de granel. Una kafesniakin. Bai, ni kalte egin de soja izan hori ez ni eta jo komeni. Ete gidaka. De lo que se come se cría. Horri ze komeni zain jo. Ze atrebentzia ondila ez pa... Ze eskurra eta... Eskurra guana. Bai, ze... Ezek, sexton bat sobran balda gezuen nintzako. Zene, hemen bizkarrian, pika iteit... Grano txikia dakat eta enaiz aliatzen eta horrek igual guztu pixkat eman gau, rarra, eman aldi ez duetako bat, sobran baldaga zuego. Bai, ben, bada sobran dago. Bai, sobran aldo. Geo pasako nahi zer duen, eh? Aire, nire beste gauza bat ze pikatzen. Kotxina. Jertzia, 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 de angona bata. Hortako ekarri du zepillo de alambre. Bera, nik esaten nio, Juan, nik zepillatuko nizula baino, Bea. Zepillatu, zepillatu hain nirek! Bea, adios, adios, adios! Bea, esan dut zepillatuko nizula. Bai, tapame, tapame, bai. Nik, nik, kalde da bat, bai, tote tota zeberio. Pastilatu! Egitxalda, zuek, beso bat besti baino indartxuak azuela. Zer beso? Zer beso? Hoi egitxalda, zeza remontiatik o bestela? Andoni! Andoni, bera, galdera hau sekundinon atik espero nun, baino zugandik ez ez. Nei, zertik, zertik! Oko txino azuzelako hemen sekundino, baino Andoni? Baino nik ez ez gaizki zea, nik beso bat ez tegin indartxu da, gat pastelian potia iritzen indartxu. Bai, bai, bai. Bai, nire aldera kontetan zako da. Koteto izen horrekin broma ekin aldezue, koteto, eke, te la meto, talakuan. Jugamos el teto. Bai, oidan. Nei, sekundino, tokame el pepino, eta zara zelik. Oika, faldu eta gero, ez? Partida eta gero esan ez dure bar. Nei, oi, Andoni, ondo jago nit! Una, hi, una! Eskerra, egitea. Joder! Bera berri ja, ja, zenaida la fila, eh? Oida, beotaz.
aplausoekin. Ikerri gustoa daude deportista eta gure deportista bai gea. Elite, bai. Ze deportista bai, futbol sala ikusten zue. Alegia, salan futbola ikusi lasai. Ez dut ikerri un futpito. Bai, señor, futbito esatea. Es futpito da, sea da. Fútbol a jari televisión da, potro, que coño, futbito. Hola. Hola, hola. Basta, vete en la tele. Hola. Qué gusto se engaña. Se muña, se muña. Y que darle pastilla a tu alde. A tu alde. Es, caur, este da. Esto pastilla harto. Esto pastilla harto. Esto es harto. Esto es harto. Después de cada comida. Después de cada comida. Vaya. Este es el sauce en pastilla. Ay, Dios. Hola. Solo la boca tiene pastilla. Sigue estas caras. Sani, está en pastilla. Está en pastilla. Ay, Dios. Ay, Dios. Ay, Dios. Pastilla. Sexua, cambia de odia. Cambia de sexo, es. Este mal, a ver. Pues si está godía. Oh, guay. A ver. Oh, no, veo alguna. Oh, es tira. Segundino. A ver, segundino. ¿Qué hacéis, segundino? Segundino. A ver, segundino. ¿Qué hacéis? Segundino. Au su saco. Viagra. Hoy pastilla de litro se van a que. Mira, Viagra se lleno. A ver, está pasándose, ¿no? Vale, no hay que hacerlo yo. Ya, la soy tú, Alain. Joder. Escapa, Arra. Escapa, Arra. ¿Dónde lo hace? Vale, vale. Vale, vale. Ahora con el saldo, chao y yo se veía. Va, va, va. Gaixo, gorda. Oh, cheta, va, una y botáis una. Vai, vai. Chistu bat, así, ne, va. Gaixo, va, yo garritu hondo. Va, es que regasco a paren jartateke. Que os cago, es que te vueltas a cago. Hace cuadrilla. Es que regasco a irucote. Es que regasco a irucote. Beste bate bat, hau burutik gala printzara pixka badakana. Zuek ez dute ze gainea, hasi muinai. Beakin bideo bat eo grabatzen izan zeatela, ente hau geha. Hasi nostiak. Hasi nostiak. Guk hartu erzen genuen arakin, batzuk. Hartu zituen, nostiak. Guri gozo bakara santzigun, aste honetan ezin zula etorri, baina etxeko lanak indaz azkala, eta gaina zuekin. Bideo bat o prestatuta dela, eta ikusiko alde mutilak. Ikusi garko dugu, ez? Aurrera bideo bat. Sartu hasi nostiak. Nik erronka txikitza bat dago izet. Nik gaizkire batzuk ekarrizka, kuarrilako, aztapotroko kuarrila. Eta erronka txopolita bat dago izugu. Zei irutzen zaizue, zuek pelotak botatzen jarra dute bat zehazte guri. Eta gu bueltan zegoi pantera rosak. Ari guri? Bai, gu zuei pantera rosak eta zuek guri pelotakin eman berra. Gu guztokin, eh? Bai, oide. Olako pilotakin? Ez, pantera rosa, gozo gozo ekarrizkio, gozo gozo. Gozo aspektu guztietan gainean. Jarriko haituko hor haitz batzuk ekarrizkio, kolokatzen joan haituk eta aien atzen, babetxa topatuko dugu eta zeuek guri eman berra. Agunda tortazte. Bai, bai, bai. Eba neurra, bildu ripe, bega gutin da. Bega, berten. Bago, be. Thank you.
soy galgeo. A ver, ¿qué trato, nea? Sí, bate, mata, has matado el lío, ¿eh, mal al liso de bate, mal? ¿Qué? ¿Eh? Sí. Has matado el liso de bate, mal. Ni usted batu hartu jula, ¿eh? No. Oye, hartu, batera rosa más, ¿eh? Hone txengo, guagin itxo ni neuda. Hala, bai. Entzun dia, zuek amorratu azaztela eta horretik, garritxe, bantela rosa eta ez bonileak eta ez tigreton. Guke bai. Izarri ikuska bota eta gongo zazte honetik. Baten bat errak atzutxu, eh? Ahi, ez da. Ba, armate, nahi gulen, bai. Bo, ba, hone arte, gaurko erronka. Eta zue aldo, hurrengua. Hurra! Ibili, eh? Patxi, ez horretzen zonea, pantera rosa batzuk jamarrik egu. Ola xe bukatu behar dugu, oita. Azona jangeinu batzuk, eh? Bai, ala. Aizu, batzuk larri bilizien horre. Bai, batze honor. Piskatik iauta. Txito bat, batze honor, larri batzuna ekote. Txito altzan. Zuen pinan txitoa. Pantera rosa. Pantera rosa eta hori hori. Nik uste, nik uste gorgo. Jarek monatu batzu egizan bitula. Baina epelak eman zituzuen ordu. Ba, hartu zitu ematzuk, eh? Pelota egorra die, eh? Hoi beldurra pasatu zutena. Ondo. Bueno, publikoare batzu biat, bota garko itxego. Ega! Artum! Hola, eskau ezkio, ema, nengo izu gizona. Tori! Bueno, etorri txikitina! Bueno! Koteto, patxui! Ea, pasaudeo! Eskerrik asko, honetortatika, egiten benetan ondo pasaudeo, nahiko parrein deu. Eskerrik asko, eskerrik asko, benetan. Madria! Eskerrik pasaduta! Madria! Madria! Pamplona, zateldeun, Pamplona! Pamplona! Bazui, bai, eskerrik asko, txotatika, urrungo aste arte, eta guai, toma, faltxuk! Aio! Aio! Pamplona! Hemen ez dira, zer lasaia inbatuela! Hau da, hau da, ontsolismoa! Hau ze ontsolismo klase da! Kone, juedala! Katua! Beitu! Eh? Men! Hor! Katua! Zeitak nahi, eh? Zitzu zian nahi! Ogitarteko egartzen diozu ez jarritzak egin nahi dezu. Koto pria dutala? Baina! Nafarroko kafeen gatik eta Dionisio santu behar santu. Nola, Dionisio? Goñita Dionisio. Eta Nafarroko kafe eta goñitar Dionisioren izenean, hemen ezin dela ez zerraipatu ala. Hau da ontzonismo hau! Aukeratu produktuetako bat. Nahi duzuna, bat. Horta. Horta, ke horta. Nafarroako kateen eta goñitar Dionisoren izenean, baina hemen ez nela ez erraipatu, ze ontzolismo da hau.